oso importantea da. Pertsonen arteko, komunikazioa baita azken batean azterketa. Eta, bueno, nik uste dut, konfiantza giro hori ere, tribunalak ere jartzen du bere partea, hortan. Orduan, lasaitasuna, eta konfiantza giroa, hori izango litzateke funtsezkoa. Gero bestetik oso ondo irakurri eginkizuna, hainbatetan klabea, datorrelako hor. Eta baloratzen den gauza bat hori baita, eginkizunari lotura. Bestalde, zer gehiago baloratzen dugu, tribunaletan, diskurtso argia, diskurtso koherentea, kontradiktorioa ez dena, ongi strukturatuta, baina, nik uste dut hori gutxinekoa izan daitekela strukturarena, maila horretarako behintzat, maila honi dagokionez behintzat, eta, zuzentasuna ere kontuan hartzen dugu, baina, beti ere, badakigu, kontziente gara, akatsak ere egiten direla, bai? Azterketa egiten duenak, akatsak egingo ditugu, kontuan hartzen ditugu, faktore horiek. Dena den, diskurtsoa, zuzena, ongi baloratzen da. Eta bestetik, eta, bukatzeko edo, zer baloratzen dugun eta zer ez, izango zateke, segundo batean, nire txuleta marabillosoan behiratu behar dituta. Jariotasuna, hau da, diskurtsoa, niri orain gertatu zaien bezala, diskurtsoa ez eten. Nola gaite edo blokeo bat sortuko balitz aurrera segi eta lasai asko, bai? Kontua da, ez etetea, hori momentu jakin batean. Eten egiten badugu diskurtsoa edo blokeatu egiten bagara, lasaitasuna, arnaz hartu, eta segi botatzen diskurtsoa, beste adar batetik joan, nahi bat zuen, birformulazio bat egin, baina, lortu behar dugu hori, diskurtso, jariotasunekoa, bai? Diskurtso, nola esango nuke, gaztelaniaz, con fluidez, bai? Fluidez, hori, fluido. Orduan, hori izango litzateke, bai? Hanka sartu ezkero, hainbatetan autozuzenketa egin ezkero, ongi baloratzen da, baina bat zere hori, birformulazio bat edo, gure hitzekin espresatu behar dugu zerbait, eta modu erraz batean. Hori izango litzateke.